Baltzen ekiten, badirela gure herrian txoko txiki desberdinetan eskutatzen diren pertsonaia magiko eta misteriotsuak. Suizidiotzak aditzean, erraldoiekin kalean gora eta kalean bera abiatzen direnak. Mutur, begi eta adar handikoak batzuk. Letagin zorrotz eta belarreten tekoa besteak. Plazan topeka edo basoan astarrika ibiltzen direnak. Inoiz norbaitek ikusi izan dituenaren zurrumurrua dabil kaleetan. Izan mendiko errotaren batean lanean, edota Aginako Herriberan, anguletan. Zurarekin lanean, kale handienak egiten ziren mapileko etxetik hurbil. Eta bakarren bat, trikiti hotzen eta festazalen zintzilikariotik iesi. Agian zuek ezen ituzten ikusiko, baina eurek zuek bai, ondo gordeta izaten baitira. Eta kontu zibili, baliteke, kale izkinera heltzean.